eta otarainaren begia. Urrengo osagaia olioa da. Hemen gaude arrautzekin eta batzuk hartuko ditugu. Azkenik bizkotxoa eginda dago eta atera behar gobin. Honela geratzen da. X sakatu pasea emateko. Ba, aterako du X-arekin eta beste pase bat ematen dio. Jatzi soi ez ez dut minau, inol belantara man bezala. San Juan zu Argentina. Gu kapsonaren euskerazko tutorial bat egingo dugu. Marka hautsi du Europan. Europan hilabete batean bakarrik 26,6 dago eta hori Austriarekin konparatuta gehiagi da, 4,5 da zegoen. Eta erek, atea irekitzen zegoenean, atzetik bultza egin zioten, atari barrura sartuz, bertan mutilako hartzatu egin zuen. Marakiak mundua, ahari gara kutsatzen, berotegi efektua areagotzen, uraren maila dago igotzen, izeberrak ari direlako urtzen. Teknologian arazoak badituzu, harik eta lagungarriak daude gure Wikispacean. Konprobatu egin behar duzu ea ondo dagoen dena. Hainik azalduko dizuet ariketa. Asier Etxebarria, Anjoana Pereda, Anjoana Esatxa. And today we're going to explain the fase. Kaixo, zelan? Bueno, eta galderekin hasiko gara. Zer sentitzen duzu zer lehi ateratzen? Ba, zer lehi ateratzen azkenan egin gustatzen zu gozo bat egiten azoaz, eta gainera zegoen bezen. Tartean eta eskolar eta, baina horrein zuet. Jandatago izena. Barrangailuko leku politenak eta leku ezagunenak agertuko dira. Bikiatu zer emondozten. Frana, emondozkun, antxen, lehen dengo zatigena jan geu, eta gero sobraten dana pauneri ekartxeko.